eskerrik asko etortzeagatik. Ia pare bat ordu goxo pasatzen ditugun elkarrekin. Hasiera beti koste egite zaigu ongi markatzen, eta nik esan beharkoan, Bat, bi, eta hiru. Ikuskizuna hauxe dugu gaur, kartelaren arabera. Inon Sebastian etzun espero, baina hemen arabera. Disimuloan abiatzen zen, mendi bueltak ematera, ta Donostira joaten zen hau, pianoa ikastera. Oraindik dena ez du ikasi, ala nahi dut nabarmendu, baina berezko belarriak ta artearen omen du. Nota guztiak klabatzen ditu, hortan zalantzak alden du, baina urruti esertzen bada, enezea tarramendu, taburetea urbildu ordez, pianoa urbiltzen du. Sebastianek zenbat arte du, ez da erreza igartzen, mendian zela uste gut eta hau Donostian zehartzen, baina zerbaitek ez di kuadratzen, mendin ez bada behartzen, galdetu diot orduan nola, Kristo aria izki hartzen, ta erantzun dit piano puta, kargatuta deskargatzen. Eskerrik asko gaizte zuen eta batipat Sebastiani. Gauzak humorez hastea gustatzen zaigu eta beti desberdin egitea.